garrantzitsua da testu ingurua kokatzea. 72 baino hamarkada pare bat lehenago, hasita zegoen honezkero nazioartean politika aldaketa, nazioarteko politika aldaketa bat, eta mendebaldeko potentziei komenigarria zitzaien Espainia aliatu gisa edukitzea komunismoaren kontrako borrokan, gerra hotzaren kontestuan. Garai haietan Eusko Gobernua 36ko gerraren ondorioz erbesteratua zegoen, Agirre zen lehendakaria, eta bertan bera gelditzen zian bere zenbait aliantza, Agirreren gobernuaren zenbait aliantza, nazioarteko politika aldaketa horren ondorioz. Espainiar Errepublikarrak aldi beren erbestean zeuden eta haiek proposamen bat luzatu zioten Agirreren gobernuari. Esan zioten parte hartu zezaten blokea amankomun baten frankismoaren aurka, ikusita frankismoa instalatu nahi zela Espainian, eta horren aurka blokea amankomun bat osatzeko eskaintzen zioten, baina baldintza bat jarri zioten hortarako Agirreri. Eskatu zioten gure gobernuari, Euskal Herriko gobernu honi uko itea, bloke hortan parte hartzeko. Agirrek eutxin zion gobernuari bizi izan duzan artean, baina bestelakoak izan zian Bea hil ondoren eman zidan pausoak. Bea 1960 urtean hil zan, eta orduan Munitzeko 1962ko itun honen gertakari hauek edo ulertu behar dira testu inguru hortan. Bideo honekin transmititu nahi duen bigarren ideia, eta Munitzeko gertakari hauek Euskal Herriko historian behin eta berriro errepikatu izan den jokabide politiko baten adibide bat besterik ez dela. Guk ez dio Munitzeko gertakari honi garrantzi berezirik ematen, baina adibide bezala hartze dugu gure historian errepikatzen jokabide politiko bat dalako. Harrikozkor berdinarekin estropoz egin dugu behin da berriro, gure historia aztertu ezkero ikusi daiteke hoi. Bada kanta ezagun bat esatu duna borreroak baditu milaka aurpegi, eta emate du historia ikusi ezkero pixkat, zailtasunak izan ditugula momentu batzutan borrero hoien milaka aurpegi hoiek antzemateko. Horregatik, Munitzeko gertakari hau esan bezala ez dugu bereziki garrantzitsutzat jotzen, baizik eta garrantzia ikuste dio hausnarketa bat bideratzeko errepikatzean jokabide bat dalako. Horren zergatiaz pentsatzen hasiko bagina, arrazoi ezberdinak egon daitezke, baina jakin behar dugu baita ere ez dela gauza harrigarri bat, kolonizazio egoerak aztertu dituzten ikertzaile asko, aipatu izan dituzte haien testu ingurutan ere, olako jokabideak. Adibidez, Fanon psikiatra ospetsuak esan izan du, kolonizazioak kokatu izan du, edo deitu izan dio, eromen fabrika bat bihurtze dela, eta zapaltzaileek zapalduaren adimena kontrolatzea aparte, paradojikoki zapalduaren adimena deskontrolatu ere ite dutela, edo helburutzat hori izate dutela. Orduan Euskaldunok zentzu hortan ez geha salbuespena gure egoera, beste leku askotan errepikatu dian egoeretan bezala, jokabide hau gertatzeko oso egokia da. Eta horregatik hausnarketa hori importantea iruditzen dugu. Eta azkenik, hirugarren ideia bideo honekin eman nahi izan duguna edo da, eritasunetik libratutako begirada bat behar dugula. Hau esate dugu zen, menperatutako herri batean jaio geha, hemen dauden guztiok, eta holako kontestu batean jaiotzean pertsonak nekez egite dio ies testu inguru horri. Errealitatea zapaltzaileak berari komeni zaigun modura ulertzera eramatea gaitu etengabe, haien hizkuntza eta hizkuntza zentzu zabalenean hartuta, hitzaren zentzu zabalenean haien hizkuntza geuregan atze dugu, eta haien begirada geure egiten dugu, eta azkenean gugan gorpuztuz gure kalterako ibiltzea. Zaurituta gaude, herri zauritu bat geha, baina ez gaude goaindik hilda, beste herri asko hildean bezala, gurea goaindik biziri dago. Eta honekin lotura duen pasarte bat irakurriko dizuet, Matxin Irigoyenena da. Eta berak esate du, iraganera so egotea, egin bidean neurtzeko baizik ez bada ere, beharrezko ariketa izaten da. Nondik nora ibili garen jakin behar baita ondoko urratsak jakinaren gainean
eta araberako norabidean bideratzeko. Galdera honak ditugu usu euskara jendeok. Erantzunetan asmatzen ote dugu beti. Hori daike gaurko galdera. Bestela egitea ez alda posible, Denbora joan ahala errealitateak erretzen gaitu, amildegira garamatza. Errealitate honen norabidea aldatzeko, ez dugu neoiz aski ausardiarik izanen, ez badugu gure ganatzen beraren, errealitatearen ulertzeko eta gainditzeko beste begirada bat. Eritasunetik libratua, erran nahi baita bere gaina, autokonfiantzan oinarritua, harremanetan jendekina eta ekintzetan ausarka. Eritasunetik libratutako begirada hori da beraz behar duguna, eta horregatik argitaratu ditugu bideo honetan isildutako egi hauek. 50 urte pasa dira gertakari hauek izan zirenetik, eta bertan bideoa parte hartzen duten pertsona hauek garai haietan ari ziren, herri honen analisi politiko sakon bat egin nahian, begirada propio horren bila, gaixotasunetik libratutako begirada horren bila, horretan jarraitu dute urte hauetan, eta oraindik ere horretan behar dute, tamalez oraindik horren beharra daukagulako. Haien ekarpena argitaratzea eta zabaltzea garrantzitsua iruditu zaigu, herriaren mesederako dela pentsatzen dugulako, eta hori da bideo honen helburua. Herriz zabaldu eta debatea bultzatzea. Orduan besterik gabe bideoa ikusiko dugu.